aste nagusi hasita, aipatu behar dugu, momentu hori ez da, Marijaiak balkoira egiten duenean bere agerraldi hori, ze sentitzen da, jakinda batek eta bestiek zeuek zinetela protagonistak lehenengo egun horretan aurreko zapatuen? Ba, pos handia, nire partez pos handia. Ba, Marijaia beti ikusi dut behetik, eta nire ondoan egotea, ba, posa. Gainera, ba, txupinera bezala egotea, eta aiorarekin egotea, ba, oso ondo. Aiora, eta zure pregoia berriz, zure pregoiak Olloipudia jarri zigun, kantuak pregoiak iraun zuen minutu guztietan. Ba, posten Ze gauza zoragarri. Bai, agobiauta ibili nintzen, pregoiakin ez nekielako oso ondo zelan egin. Eta topau arte, pentsau arte, segaitik ez dut egiten, negoaien data osorik, eta hori pregoia izatea, ez? Aukera modun ostien justo piti atzekaldean egoteko, eta orduan egin jatan azkenean erreza, ez? Hasi ginen, eta... zaude, begira. Bai. Eta plazan zegoen jende guztia berriz, hori da. Ahertzen zaigu? Hori da. Ba, eske, gauza da, aurreko asteetan super urduri egon ginala, ez? Oso urduri. Eta egunean bertan jarri gendun, trajea jarri gendun, eta izan zen, super lasai. Bai. Aurreko astea, aurreko egunen egon ginen be olako konexio bat egiten, ez dakize programarako, EITB-en bai, eta egon ginen pasauta biak. Eta aurrengoko egunean trajea jantzi, eta egin gendun biak, ui, Emozia dela urduritasun hori, esan duguna, bai bat eta bai beste aukeratuak izan zarete, eta zure kasuen Aiora erantzukizuna, azkenien abeslaria zara, zea maiztaldaren zape bai, 25 urteko, bide hori ze brotxe ez da, irian bertako bezala bilbotarra zara. Super polita, privilegio bat, baina, superarro sentitzen naiz, ez, azkenean bilbotar moduan, eta niretzako izan da pasada bat, eta bizitzen ari garena, eske oso polita da. Eske, da kontzeptu bat oso arraroa, ez? Gaude, jaietan gaude serio jantzita, ez? Da, dukagu gure arropak eta protokolo bat aurrera emateko, eta ez daki zer, bai. Baina, jo, eske, adibidez, konpartzetatik pasetan garenean, zelako txalo zaparradak, zelako maitasuna, eta da, jaietako movida bat, ez? Me parece tan bonito. Iruditzen jata, hain polito. Hori da, baina gaina izan da esagerau. Goratzen hori, trajea jarri joan ginala San Antonerantz bidetik, eta klaro, hor konpartzero guztiak itzaroten, hasi ziren txaloka, ora txupi, prego, gora zuen, eta gubiak hor, negar baten, hasieratik. Gero honek, bere konpartzako egon ziren gure ondoan, pinpikoak. Bueno, apurtuta, izan zen superpo, eske... Zederra. Izaten ari da oso polita, oso polita. Zer dauka beste pinpili pausa, konpasak eta pinpilin pausako txosnak hainbeste dakatzen gaituena. Orain bertara joango garelako. Bueno, denak daukate zeo zer berezi. Nirea da. Egon naiz txikitatik hor. Eta... Emozionatu zauzien bizok. Emozionatu egiten zarete. Eske, ja... Barkatu, Lasa izaztu mota. Amets bat da, txupinera izatea, pinpiko txupinera izatea. Ze polita. Aukeratua izatea, esaten gabiltzena. Azkenien da, auzolanien egiten den gauza bat, zeuen arteko loturak, herria egiten du, Bilbo egiten du. Horrek zalantza barik. Pinpi da familia bezalakoa. Daude familia osoak, lenguzinak, osabak, gero sartzen dira lagunak, azkenean formatzen dugu beste familia. Aurten nirekin ez daude nire senarra eta nire alaba, baina han daude eta denak zaintzen dute biei. Eta nik badakit hori dela eta lasainago eta hori da pinpi bat, familia bat, niretzat familia.